ja tussame, sartzea juko, zoze mateikio. Bai. Itxura mata leo. Itxura mata leo. Joseba! Aitor, eman eurre! Ondo tatzea juko, demasiado cachoneo. Izanea tatzea guanen. Bai, prest. Eman Aitor eurre! Klik, eman! Ai, las hostias. Baina, bueno, bali ez. Igual es... A ver, móviles chinos. Beri zola jarriko dugu. Eman eurre! Bai, behi bida, kamara bida. Eman eurre! Venga. Vamos que me pongo! Vamos, bai, aterako da. Txot. Epa! Bai, Beharra. vale. Eta, guain horri, jarri. Nola da? Me sobra un HDMI. Y ahora voy a la cámara.
Atxaldeon ikusentzule, Tolosa, Usabal kiroldegia gaur. Irailak 10 duen honetan egun historiko bat bizitzeko gaude, hemen Tolosarrok, zer esanik ez, eskubaloi zaleok. Zilarrezko, ohorezko maila, alegia eskubaloiaren mailarik gorenetako bat, bigarren mailarik gorena Tolosan dugu. Gogoratu, joan deneko denboraldian Tolosak lortutako erdietxitako maila egoera horren saria da, hemen daukaguna, gaurtik hasiko baita, liga eta gainera era oso handian hasiko da, historikoa izateaz gain eta oso une berezia izateaz gain, Tolosak aurkari handia izango duelako, high standing izango duelako gaur. Barcelona Lasa B Futbol Club taldearen aurkarituko da gaur, Tolosa CF eskubaloia taldea eta geu, zuzeneko emankizun honekin izango gara horren testigu eta zuei helarazten saiatuko gara, hemen ikusi daukagun giro hau guztia Usabal kiroldegian. Horretarako eta streaming zuzeneko hause izan Tolosa eskubaloia web orrialdean izan 28 kanalean ikustera arrimatu zareten guztioi, ongi etorri, eta eskerrik asko gurekin bat egiteagatik. Eskerrik asko berdin baita ere gure streaming honetarako komentarista egile luxuzkoa den Joseba Garmendia txamakori. Atxaldeon, Joseba! Arratxaldeon, Aitor, hau gaur da egune, ametxetatik esnatu beharra, egia da, amestu gendun goratzezea duela hilabete batzuk, igoko ginen, ez ginen, igoko, egongo ginen, hemen gaude. Maiatza amaiera izan zen, igoera fasea jokatu zuen orduan Tolosak, bertan izan ziren Kajasur, bertan izan zen Sankirze, bertan izan zen baitere Txapela, eta haiekin guztiekin jokatutako fase hori irabazita lortu zuen, esan da bezala, bigarren mailarako igoera hori. Maiatza amaiera zen, eta aranon, iraila asteaz batera, hemen gauden gaurko partidu honen atariko honetan. Egia da, eta gaur asko dauzkagula hemen komentatzeko eta aipatzeko gauzetan, besteren artean entrenatzaileekin ere laizter hitz egingo dugu eta aldi berean talde bakoitzari bere erradiografia ere egingo diogu, baina bereziki sentimentuetan eta ze aurriko genezake demoraldi ilusionante den honetan. 2016-17 demoraldia Tolosarentzat, Joseba, nolako izan liteke? Aurreneko gauza ametxetik esnatzea, eta hankak lurren. Aurreneko urtea, duela 6 urte Tolosa nuntzeon da guain nundaun, pausa handia izan dela, eta jakinda, jakin behar deun nola jokatu. Urte zaila izango ala, ikasteko urtea izan behar dula, baino ilusioz betetakoa. Hemen ez gaude urte bat eta bera juteko, ez Aitorrez, hemen gaude gerra emateko. Bueno, partidua hasteko minutu gutxi falta dira, honen bestean aipatzen dugun gerra hori guztia eta bereziki ilusio hori guztia laizter bor-bor jarriko da kantza gainean. Ikusten dituzue, mutilak, alde bietako taldetako ordezkariak, eta hor, besteren hartan baita ere, Barsako, Tolosako Peñaren izenean gaur ona bildutako lagunak, zaleak, esango dugu, izan ere baitu, Barsak, non ez, Tolosan ere Peña bat, eta Peña horren izenean bildutakoek ere bekarren nahi izan dute Barsaren aldeko aldarri hori, 2008an sortutako Peña da, Peña Blaugrana Tolosarra izena duena. Zehaz, esan digute gainera, 1950 Peña ofiziala omen da Barsarentzat, 2008an sortua. Gatozen kirol arloari begiratzera, Joseba, eta aurre demoraldia hitz egitera. Azken batean horrek pixka bat erakusi dezakeelako, zer egin dezaken Tolosak maila nagusi honetan bitartean, itzatzeu hartu eta entrenatzailean bila joango gara. Oso ondo, aurre demoraldia, ez di erresa izaten da iotzeako aurre demoraldia antolatzea zaile, netzako zaile izatea, ez? Azkenen arerio onak bilatu baituzu, baina aldi beren zure maikok eta zaila izan da. Da, hala ere, Tolosa aurre demoraldi politia egin du, naiz eta emaitzak ez oso onak izan, baina bai sensazio onak ditu, bai partidutan. Lehenengo fasen, Anaita eta Egia aurkarik hartuta, Anaitasunan bigarren taldea, eta bi lehenengo nazionaleko ligan ibiltzeiela, eta oik irabazi. Da, mira, guain uste Aitor Bartzelonako entrenadorekin daula, eta Aitor aurrera. Perfecto, te diré muchas gracias.
Vamos con aquella cámara, cambiamos. Ahí está la cámara. Sí. Tenemos con nosotros a Lorenzo Rueda, entrenador del Fútbol Club Barcelona Lassa B. Buenas tardes y ongi etorri. Buenas tardes, muchas gracias. Estamos ante el estreno del equipo local en esta división que tan bien conocéis realmente. ¿Qué se puede esperar de este estreno liguero, sobre todo por vuestra parte, por un FC Barcelona que promete mucho espectáculo? Bueno, nosotros lo que pretendemos es hacerlo bien. Es cierto que es el inicio, que los equipos no están preparados, sean Tolosa, que es nuevo, nosotros que llevamos más años, es pronto todavía como para sacar conclusiones de absolutamente nada, pero lo que está claro es que tanto ellos como nosotros vamos a intentar dar la mejor versión que podamos en estos momentos de la temporada y evidentemente intentar sacar el partido. Busco una respuesta para sobre todo aquellos aficionados que tanto siguen al Barça y sobre todo a sus perlas, a sus estrellas. ¿En quién nos deberemos de fijar en esta temporada? Hombre, yo espero que se tengan que fijar en mucha gente. Yo prefiero no darte nombres porque probablemente sería añadirles más presión de la que ya pueden tener por el hecho de jugar donde juegan. Me da la impresión que hay muchos jugadores que darán que hablar en un futuro. Bien sea en el Barcelona, ojalá, que va a decir que han evolucionado suficiente como para poder ayudar a nuestro primer equipo, o en cualquier otro equipo de Asobal, porque nivel y ganas de trabajar tienen como para poder llegar. Esperemos que lo disfrutemos. Muchas gracias y suerte. Venga, gracias a vosotros. Bai, aitu dugu, Barcelonako entrenadorei nola esanez taldea nabarmendu behar dela eta claro, azkenen filial bada eta hala izan behar du. Baina ez ahaztu Barcelonan filiala dela eta azkenen Asobal ligako talde askotako kantera badala, ez? Bueno, guain Aitor hor beran dago, ikusten dugu Aitor, aber Alex Noguesekin hitz egiteko asmokin, da uste hor daukela. Aurrera Aitor, zuk nahi zunen? Eta jarraituko dugu Alex Nogués, Tolosa CF Estubaloia taldeko entratzailearekin. Alex, arratsaldeon, buenas tardes. Muy buenas. Ilusión a raudales seguro, porque después de mayo todo era incertidumbre, pero ya ha llegado el día. Eso es, después de mayo pues ha tocado trabajar mucho para poder estar aquí y ahora pues eso, ilusión, trabajo, que salgan las cosas bien y a disfrutar. ¿Cuál puede ser la promesa factible para esta temporada? Bueno, yo creo que lo que hay que buscar y hay que tener que quedar claro para buscar la permanencia y que el club y los jugadores sigan creciendo. Efectivamente, la plantilla ha cambiado en algo, hay 4 novedades, 4 bajas también, pero se ve que la estructura se ha mantenido. Sí, vamos a decir que el 80% del equipo se ha mantenido. Hemos tenido que, evidentemente, por la categoría traer refuerzos y bueno, son gente que ya conocíamos, cada día han estado muy bien en la liga en la que estamos. Entonces, pues también es que nos ayuden y darles una oportunidad para poder jugar en plata. Suerte, Alex. Venga, gracias. Hala da, bat egiten den nik Alex Noguesekin, azkenen denboraldia bizan behar du ikasteko denboraldie, talde bat, División de Honorreko talde bat egin behar dela, eta lana, eta batez disfrutatu, azkenen gazte pilo bat daude Tolosan talde honetan, da ikasi, disfrutau, eta esperientzi pixkanaka hartu, hoi bai, helburu, beti gure atzetik beste bi gutxinez eukitzea, hoi da Tolosako helburu, ez? Adi egon Bartzelonako alineazioei, zatik hemendik pixkatea eukiko iteu Asobalen eta Izar bezala batzuk. Beraz, Joseba, atzera berriz ere gure komentarista postetara itzulita gauden honetan. Bueno, aurkezpenak ere hortxe ikusten ari gara. Bartzan, espera genuen, entrenatzaileak ez zuela inor nabarmenduko bezeren gaindi, baina ze gauza den, hemen urte gutxi batzu barru hauek elitean ikusiko ditugu abuteko bat baina gehiago. Eta orain ikustazue, irudietan, eta hau gaur bereziki gainera ikusi eta erakutsi nahi dugu.
Tolosa CFko aurkezpena. Ioritz, Magic, Goikoetxea. Bederatziarekin aurrendia Aitor Iturralde eta Estanis Artzuaga. Aitor Díaz de Serio. Iñigo Arratibel. Aurreko denboraldiko blokeari segide emanez taldea. Alex Nogesek arratzen zen bezala. Asier Zubiri ere bai. Ziotegire hor. Aizman ez du aipatu baina gakoetako baden atezaina Urtziotegi. Hor nobedadetako bat, Lander Casado, Eibartarra. Andoni Zubeldia, Usurbildarra ere, aurtengo beste fitxaketetako bat. Mikel Amiano, 24 izango du. Eneko Zigandak, 27, Mendi, 28arekin. Eta Mikel Zuluaga, Arrasatearra, beste fitxaketa aurten, 4 fitxaketa berri. Zer ekarriko dute, bati bat aintzat hartuta joan direnak, Ote, Aritz Otegi, Ander Uranga urtebeterako Italiara joan delako, talderen batean arituko da, baina urtebete ez du garen magiarik izango. Eta orain, bueno, bien bitartean, minutu bateko isilune bat dako hemen, Usabalen bertan, eta aukere tren istripu malaparatu horretan zendutako bat. Joaquin Rodríguez Koki, 23 urteko mutila. Aipatu dugun bezala, Pontevedran Porriñoan izan den tren istripu malaparatu horretan zendutako bat bera izan da eskubaloi jokalaria zen. Kalbatjalen Galiziako lehen maila nazionalean jokatzen zuen mutila, goian beba. Beno, baixatan ere ginena, Tolosak lau baja, lau aldaketa, ez dutuna mantendu, Joseba. Bai, bloke berdin, Alexek aipatu du, baina esan dut lehen erabat ados nahola berarekin, blokea mantenduz. Helburua da taldea indartzea eta bere gustoko jokalarik ekarri ditu, bere jokoa egin ahal izateko, jokalari handik, kanpotik bota ditzazketenak eta batez ere defentsa jokoak ibiltzen dienak. Izarrez jositako edo etorkizuneko izarrez jositako, gauzak behar bezala lotuko balin baitugu taldea aurrez aurre izango duena. Iaz Liga 5. amaitu zuena, aurretik ere denboraldi oso bikainak izan dituena, jakina da, maila nagusian zein daukan Asobalen bere talde nagusia dauka, eta hartatik igoerarik ezin du lortu, baina ara begirako zehazkalana egiten duen taldea da, eta gozamena izango dauek ikustea. Baitu daik ez euki, Barcelona azkenen Espaini eta Espaini ez dana kantera bada. Barcelona bakarrik ez ditu nutritzen bere kantera, baizik eta Asobaleko hainbat eta Europa mailen hainbat taldeai emate izkion jokalarik da Barcelonako kantera. Halaxe da. Bueno, hemen txegauzkatzue. Tolosa Eskubaloia web orrialdean eta 28 kanalean orain txeune batetik bestera hasiko den partiduaren atarikoak kontatzen kantxan jokalariak eta aztertu behar dugu bada Alex Nogesek lehen talde ofiziala zein duen kantxan dauden mutilak zein ditugun. Ikusten ari gara Ioritz Magic Goikoetxea, Aitor Díaz de Serio, Iñigo Arratibel, Dani Mendino eta Asier Larrañaga, Urtzi Otegi eta Iker Ortizekin jokatuko duela hasierako taldea behintzat horixe Alex Nogesek gaur hartutako erabakia. Bai, da gaina, azkenen Asier Larrañaga sartu da lehengo urtetik desberdintasun bakarra, lehenengo zazpin. Hoi ez du esan nahi ezer, Alex Nogesen taldeak ez daude zazpi fijo bat, ez dauke inoiz dauke baizik eta partion arabera bat bestea, beha nahi duen jokon arabera izatea.
Egurre, suerte Tolosa. Jaunek ere bai, hasiera eman diote, Efren Muñoz Díaz eta Julio Posada González epaile jaunek gaurko hause. Beraz eta honen bestean ongi etorri guzti hori gaurko emankizun honetara, baloia jokoan etxekoek jarri duten honetan, historikoa den, behin eta berriro gaur aipatzen ari garen hitza da bai, baina lehen jokaldia egiten ari da Tolosa ezkerre egala bilatua. Zer ingo du gure Magicek, ze baloia atera duen, eta lehenengo gola sartu gainera. Aitor Díaz, de serio, hipster. Hipster jauna! Ondo hasia, ondo ikusita. Esan behar deu, Barcelona hola jolastuko. Defensa 6-0 potente bat, baino... Kontrera eso azkarra egin nahi zuten, baina baita gererazi ere, jarraitu, Joseba. Bai, esaten, Barcelona 6-0 defensa fuerte bat iteue, baino Katalan taldek zerbait diferente aiteue, oso irikiak. 6-0ko defensa oso itxita izatea normalen, baino Barcelonak eta Katalanek batez ere daukiate ohitura pixkate zabaltzeko. Ikusi orain joko antolatzaile atira Xabi Castro eta beste hile hori hause. Ikusi mutil honek ze gauza egiten dituen ondo, hau Gabriel Zeretta da, Brasildarra. Eta ze jokaldi atera duen hor, ikusi orain esate baterako zeuon irudietan ezkerraldera, Zeretta bera eta Zeretta baina eskubialderago defentsa lanean, badago 41 zenbakidun mutil hori oso aintzat hartu behar dugun, Aleix Gomez. Hori da, ardatzetako bat, talde honetan aurreko denboralditan ere erakutsi du eta izarretako bat. Ba, izarretako bat, Espaini mailen baita kategoritan beti Espainiko talden ibiltzeala eta gaina izarra bezala, Gazteak, jakina da, talde honetan dabiltza mutil hauek guztiak. Ona, Aizma! Zesku atera du norte! Bueno, Barcelona ikusten dugu, bai defentsan eta bai erason ez du ezer iskutatzen, nola jolasten du Barcelona, ez dauke veloziade o ez abiadura hundi bere jolasen, baino... Ze atera duen, aldaratzea etorri zaio eta harentzat, Asier Larrañagarentzat. Goierriko kañontzito aito! Lehenengo gola harentzat. Aska! Eta ongi etorri Asier, beha hondeikela, eutxi eta segi bide horretan. Erason Aitor, Barcelona asko, mugimendu asko dauzke, naiz eta veloziade gutxin, baino beti mugitzen. Desoreka sortzeko nahien, Aizu, eta ilusiorako, 2 minutu eta erdi baino ez, eta 2 eta 1 aurretek dago Tolosa eskubaloia. Mugitu, nola mugituten gainera baloia ondo, eta bai, zuton itxitik nola sartu duen, lehen aipatu dizugun mutil horrek, Aleix Gomez. Toki motzean, ikusten dugu, asko mugitzen du baloia, emateuk ez duela ez erriten, baino desorekak sortzitue. Gero, bi pase nahikoa dute azkar mugitzea, basartzeko. Tolosa erasoan, gerarazi nola gainera Joritzor Zeretak, Brasildarrak, Mendi, hor, berriz ere, aginte makila hartu eta baloia mugitzen Joritz. Zer egingo du? Barrura, ze ondo, pikatu dion baloi hori, gero ondo jokatu! Oi, Diaz ez seriok! Zutoinak atera dio baloi hori, jokaldi polita egin dute. Eta txartel horia, neurketako lehena, Uriol Rei, harentzat partiduko lehen txartel horia, eta aurkitxora, eta entrenatzailea, jire bultara, Lorenzo Rueda jauna. Hor erasoan berriz ere, azkar mugitu, zegala bilatu, hor etzegoen zirrikiturik eta Aizmanek ondo itxidu, egon ziteken azkena ere. Bera, hoi jokalari oso ona da, baina ikusten dugu bere buruan konfiantza handia daukela. Eta hoi Tolosantzako agian igual, hoi jakinda, hau gertatu du leike ondo gestionatu ezkeo, ondo kudeatu ezkeo. Berari eman baloia, itxiz, eta bera jolastu. Sorpresa daukeu, atezaina bezala. Sorpresa egintzat izan litxekena, gutzako. hori zer den, giltzarrapo bat. Beida, Dani. Taz, penalti izan leike, Eta epaileek elkarri begiratu, Maira begiratu dut, eta ez zutelakorik eman, horrengo ez behintzat, artean berriz ere Tolosa. Jabetzan eta baloia mugituaz, Arratibelek, ekarri Joritzi, hor mugitzen ari dira baloi hori, ze ondo. Iker Ortiz barrura aldera, hor datorri hori, galean ondo ikusi, baina Zarate hori txita zegoen Ortiz.
Aitor, lehen aipatu deuna. Barcelona, behin da berriz, bigarren oleadatan, han bukatuko gue. Ezker. Honea etortzeko aukera aukiue, eta beti ezkerralde. Itz ezin egukiago, esan duzu, olea da hori, ez? Olatu horrek tak ara nola eramaten duen. Beti hauntza, honea etortzeko aukera zeukiaten da ez. Hauntza. Hoi Tolosako defentsa... Ikusi orain beste mutil, mehar eta luxe hau, Grezierra da, Spiros, Txerubein. Jokolari asko dauzka, fijatu beharreko Garzak eta hau da bestetako bat. Ondo, gure Langa gora loia honen bestean. Ea, 10 eta 12koaren bila asmatzen duten urdinek. Berriz ere, Joriz Goikotxea, aukitxotik Aitortxo ari zaio urtziri animo ematen. Ja. Mikel Amiano ateatzen da hain estremo lanetan aritzeko. Ura, Ziganda, Joriz, Aitor Diaz de Serio egalerako. Eta baloia jokatzen baita ere orain ikusten ari zarete hor Andone Zubeldia. Hau da Tolosa jola. Joriz, barrura dator, hortxe jokatu! Eta itxi. 7 metro ondo bilauta deneko, ondo. Barruin etorri delako Ziganda eta Honi eskau behartzaio neko, bere indarra ez, azkenen planta duka ba, mutilak potentzia eta indarra latza dauke mutilonek eta hausi behar du nolabait, bere kondizio fisiko, atea behar ditu nolabait. Oain dio, entrenamendutan ikusi behartzaio, baina hemen erakutsi behar du, plaza gizon bihurtu behar da. Hipster, penalti horretan. Aitor Diaz de Serio. Keinu, efektorekin nahi zuen aldara zetorri zaio eta markatu gabe. Barura, Aitor Diaz de Serio. Ze garrantzitsua da, porque partiun gaude. Bi gora hor gabiltze, baina beste gol errenta lautit errutea muga hoi igual gehiagizkoa izan leike, 10 eta 12 alegia, 24. minutuan gaude lehen zatian. Asko dauka oraindik ere emateko lehen jardunaldiko partidu honek. Hemen Usabal kiroldegian Tolosan. Tolosa eskualoiaren zilarrezko, orezko mailako estrenekoa. Urtzi agertu behar da. Bikaina gainera esku horiek atera dizkio Pera Bakerren jaurtiketari. Hortzi, honek ez zegoen zalantzarik egiterik. Jarraitu barra zegoen demoraldi honetan eta jarraitu du. Naiz eta bezalakorik ere esaten hasita zegoen, iaz. Bai, honek eskubaloia maiteu eta hemen giro ezin hobea. Eta gaina erronka polita zeukiaten aurten, Eneko kegalera aldera ekarri Aitor. No falta, bai. Urratxak nola eman ditun. Falta. Joritzek, berez egalera jogatu. Bai, Mikelekin jolastuko. Eta Mikel, zaska! Ba, ondo bilatutekoa, bai jauna. Bere eman martzaioa. Ondo bilatuta, Mikel Amianak hori badu, jaurtiketa badu eta bilatu da. Berriz hauntza dituzte ikustezu, Bai, marra, nabarmena. Hala, jaurtiketa golera joan da, baina balio gabe. Marra zapaldu eta jauz egin izanagatik. Hemen txekoko beste urrezko baloi bat. Bai, 11. lortzeko. Bateatik jartzeko, Eta kantxara hasi Larrañaga. 11 dorsal horrekin. Joriz Larrañagarekin. Joriz egalera orain. Joriz bila insistitzen aritu dira hor, eta azkenen gehitxo Mikel eta bien artean ez dute elkarrondo ulertu, eta baloiala ere, geuretza da. Bai, beda, bigarren pivote bat sartu beharko, hor desoreka, erdin desoreka lortu behar dute berriz. Hor bilatzen ari dira. Mikelekin. Joriz! Beharra, Joriz! Nundik enatea du baloi hori, ikusi alde, has visto ikusi alde. Nola izkutatu baloia eta nola zartakoa, nola bota. Etzan eta barrura. Bizkarren izkutatu baloia eta azkeneko momentu rectificado eginez, taska. MVP, izan nahi du horrek. 11 eta 12. Abrakadabra. Amendeu. 26. minutua. Orain hartu behar da partiduaren neurria. Eta bai di, Lozorran egin zuen minutu horiek pasa zaizkiola, Tolosa berriz ere oso sartuta partiduan. Oso ondo defentsan. Bai, azkeneko minututan defentsa polita egiten nahi gabe, da ze laguntzak oso onak eta nola, Utzik ere bere aportazioa, hori da behar dena. Defentsa honen ondorioa hause da. Eta atezainari bereak kendu gabe. Hau da Miguel, beida. Oso ondo. Hau da isko, hau. Idi,
Arrasateko idie. Ona. Ze borroka kemena erakutsi duen. Juritzek eskatuta, baloia eta jokoa gererazi, azte bezere ukendu pixkat emateko baloiari, Bai. Pixkanaka arau berrik aztertuko iteu. Aurten txartel horia eta gorriaz gain, txartel nola ez? Urdina, Tolosa dio da urdina bezala, txartel urdina dago berriz baita ere. Esklusio gorrin iguala, baino aktan informe bat jartzea. Pikatu baloi hori nola borrokatzen ari zen. Eta hor lehia dago, pivotatzeko eremu horretan, zona horretan, lehia ikeregarria dago, eta horretan nola ari den, zer esango du, basurde baten pare, Mikel, Zuluaga, Hor falta, hor falta, eta 2 minutu normala, eske, eta baloia beha jentzako falta izan da. Bueno, hau bada, kasik ere lehen zati hauxe Barsak inferioritate horretan bat gutxiagorekin jokatu beharko duela. Baina falta izan da, zergatik ez falta, ez? Azkenen hemen gertatu dana, ez? Bai, jaurtik eta beha bakarrik indu, baina penaltie. Aldi berenan, abantai lege hoi, ikin bat, diferente hile. Tolosak amaika, Barsak amabi. Erasoan Barsa, aurretik gol bateko errentaz, katalanak. Wow! Hortxe izan da, hortxe izan da. Urratxak ikusi ditut hemen diken. Fita hori egin du. Pera Bakerrek baina ez du lortu. Bida, Pera aurrera egiterik. Alexe mista horrekin asmatu indu. Partiduko gola. Zesaten nahi nintzen. Joan Amigo gatera duen baloi hori. Eskodrara bertara joan dena. Hortxekoan ikutu du. Ondo kainotito! Bai! Asi Larrañaren txatoker ezpanago, 3. Esaten nahi gana, asmatu indu Alexek, pikin bat zentratu inditu defentsan, tiempo muerto eskatuta gero dia defentsa berriz zentratu inda, jendea lanen hasi da laguntzak, itzeiten konturatzen baldin baina defentsan laguntza asko haidie, eta nabarmendu inda. 29. minutuen gaude Jaun Andreok. Gol bateko errenta kontran Tolosak. 3 ere izan du kontran. Eta dena kontatze aldera, lehen minututan biko ere bai alde. Birritan. Orain Barsa eraso honetan alde hori handiagotzeko asmoarekin Pera Baker, jasotzen ari da. Ara, norratea da azkeneko minutu importante hau jolasteko horrer dien, Gure Mariskala. Mariskala. Estanis Arzuaga, 29 dio markagailuak, 36 segundo horiek agortu bitartean utxarte honekin. 12 eta 13ko markagailu hori nola gestionatu, Barsak izango du eraso jokaldia. Bai, ondo eskatutakoa, ez? Tiempo muertoa eskatuta zatik, azkenen bategatik eta oso garrantzitsua da atsedenaldia jutea biko tarte horrekin da biatu behar du. Aber, ez gehan osten azkeneko 30 segundo hauetan. Sartuta daude, eta azkena erakutsi dugu baita ere defentsa lan hori nola gauzatu den ikusita, eta bereziki Estanis berak ere nola amorru horrekin ez ospatu duen eutxi izana, Barsako erasoari eutxi izana. Berriz ere jokora Tolosako mutilak. Ezker galerako Larrañaga eta Mikel. Erdirako Estanis. Ikusita. Eta kantxara dator. Asier Zubiri ere. Ikusita taldea. Eta Aitorriaz esterio. Alex ez da konformatuko, Jakinda nola dan Alex ez da konformatuko bateko errentakin jutea. Bea nahi du baloia eta nahi du kontraeraso bat sortzea. Eta ikusiko dugu, nola lortzen duen. Nola bilatzen duen. Hone izan du, mistoa. Joritz, Joan Amigoren gainean. Baina irikiko, ikusi Aitor nola. Aitor Rialzeri aurreratuta, hori da. Bai, baloia berreskuratzeko nahien, Beida, urratxa bilatuz. Bai, eta urruti ez ziren. Hor, gogortxo, Asi, Zubiria. Gautiketaren bila, Amigo, ondo, pibotaren bila. Bai, eta ondo bilatutako, azken 14 segundu geratzen zen. Itxua jungea, baloia Victor Tremsentzat gola. 10 segundo
segundo jarri behar dago, Lloretz! Maili goikotxe ez asmatu, Kontrerasoan dator, Tutu entzungo dute. Eta horrela itxiko dugu, lehen zati hause, 12 Tolosa Eskubaloiak, 14 Barcelona Futbol Club Lasa Bek, 2 goleko kontrako errenta, ikusitakoak ikusita, Joseba, merezitako aldea Bartzak, zer gehiago egin zizakin Tolosak? Merezitakoa da bai, Barcelona taldea oso konstante izan da. Hasieratik bukaeraino bere jokon sartu da, oso konstantea izan da. Ez ditu euki Goitiberak, bai ordea gure Tolosa, ez? Oso ondo hasia. Horre 10 minutuko tarte zerbait behar, ez dakit, bajonaldi handi bat euki deu, eta hortzen 3 errenta hartu dula, eta gero oso ondo kudeatu Bartzelonak errenta hoi, Esanguratxua, bankillo aurkitxo oso ere mugitu duela, Alex Noguesek. Bai, eta ez bakarrik esanguratxua, eta zu fijauzea, eta ikusiko zu nola partio bukaeran bere emaitza aukiko un, Aurki izango gara berriz ere streaming honetan zuzeneko kontakizunarekin, orain tartan ere irudiari eutxiko diogu. Gogoratu 28 kanala eta Tolosa Eskubaloiaren web orrialde ofizialean gauzkazue streaming zuzeneko honekin. Eta txio bidez Twitterrez ere jarraitu nahi baldin bagatuzue eta geurekin elkar banatu zebon animo hori. Gogoratu Tolosa Zilarrean geure hashtaka. Orain txerde! Mahala baserria, 100% produktu naturalak ekoizten ditugu. Orain baita izozkiak ere, bertako esnearekin eta kalitatezko osagaiekin eginiko izozki naturalak. Gipuzkoako bihotzetik, Mahala baserriko produktuak. Benetako kafe italiarra ezagutu ezazu. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure... Mahala baserria, 100% produktu naturalak ekoizten ditugu. Orain baita izozkiak ere, bertako. Mahala baserria, 100% produktu naturalak ekoizten ditugu. Orain baita izozkiak ere, bertako esnearekin eta kalitatezko osagaiekin eginiko izozki naturalak. Gipuzkoako bihotzetik, Mahala baserriko produktuak. Benetako kafe italiarra ezagutu ezazu. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure lanean zerbitzatzen dizugu. Espresso zerbitzuak, zerbitzu profesionala. Joanak naiz, Tolosakoa naiz eta Euskaldun berria naiz. Taranakarim naiz, Azerbaijandarra naiz eta Euskalduna ere bai. Montse naiz, Bartzelonakoa naiz eta ona etorri nintzen lan egitera. Eta horten ega gainditu dut. Kaixo, Pili naiz, Salamanca jaio nintzen, baina gaur egun Euskalduna naiz. Eta zuk, aldakizu euskeraz. Orain duzu aukera. Zure Seat kontzesionario berria noetan. Urte askotako esperientzia eta gero Tolosa eta Goierrira iritsi gara. Kotxe berriak, bigarren eskukoak, eskaintza bereziak, tailer zerbitzua, merkatuko baldintza, eskaintza, tratu eta deskontu honenak eskainiko ditugu. Ergoien autoak. Ileak entzen ibiltzeaz nazkatuta zaude, ez alduzu oraindik fotodepilazioa probatu. Zatoz Tolosako Nomas Beiora eta hartu ileaz betirako. Tarifa finkoarekin egiten dugu lan. 30 euro, zati eta saio bakoitzeko. Informatu zaitez konpromezurik gabe. Tolosan, Rotulan estudioan. Zuk nahi duzun irudiarekin, behar duzun euskarrian egingo dizugu. Kuadroak, apaingarriak, kuxinak, egutegiak, biniloak eta askoz ere gehiago. Tolosako San Francisco pasealekuko 28an. Rotulan.
Mahala baserria, 100% produktu naturalak ekoizten ditugu. Orain baita izozkiak ere, bertako esnearekin eta kalitatezko osagaiekin eginiko izozki naturalak. Gipuzkoako bihotzetik, Mahala baserriko produktua. Benetako kafe italiarra ezagutu ezazu. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure lanean zerbitzatzen dizugu. Espresso zerbitzua, zerbitzu profesionala. Joanak naiz, Tolosakoa naiz eta Euskaldun berria naiz. Taranakarim naiz, Azerbaijandarra naiz, Euskalduna ere bai. Montse naiz, Bartzelonakoa naiz, eta ona etorri nintzen lan egitera. Eta aurten ega gainditu dut. Kaixo, Pili naiz, Salamanca jaio nintzen, baino gaur egun Euskalduna naiz. Eta zuk, ba aldakizu euskeraz. Orain duzu aukera. Zure Seat konzesionario berria noetan. Urte askotako esperientzia eta gero Tolosa aldea eta Goierrira iritsi gara. Kotxe berriak, bigarren eskukoak, eskaintza bereziak, tailer zerbitzua, merkatuko baldintza, eskaintza, tratu eta deskontu honenak eskainiko dizkizugu. Ergoien autoak. Ilea kentzen ibiltzeaz nazkatuta zaude, ez duzu oraindik fotodepilazioa probatu. Zatoz Tolosako Nomas Beiora eta ahaztu ileaz betirako. Tarifa finkoarekin egiten dugu lan. 30 euro, zati eta saio bakoitzeko. Informatu zaitez konpromezurik gabe. Tolosan, Rotulan estudioan. Zuk nahi duzun irudiarekin, behar duzun euskarrian egingo dizugu. Kuadroak, apaingarriak, kuxinak, egutegiak, biniloak eta askoz ere gehiago. Tolosako San Francisco pasealekuko 28an. Rotulan.
Atxaldeon berriz ere streaming bidez Usabal kirolde jarraitzen ari zareten guztioi. Hemen gara berriz, bigarren zatiko zilarrezko orezko mailan dago talde hau, Tolosa Eskubaloia. Eta guztiak zuzeneko streaming bidez izan web ofizialean, Tolosa Eskubaloia web ofizialean, eta baita 28 kanala eskualdeko telebista irudietan ere. 12 eta 14 dio markagailuak Tolosa Eskubaloia eta Barça beren arteko neurketan. Joseba Garmendia lehen izan dugu, oraindik ere hau irekita dagoela eta bigarren zati honetan zer aldatu behar du horretarako Tolosak. Bai, era bat irekita dago, Bartzelona aldetik ez dugu aldaketaik, bai jokon, bai erason, bai defentsan ez dugu aldaketaik ikusiko. Tolosa bai beharko du, azkenen bere jokari, Bartzelonarak eman diona, konstantzi pitin bat, 30 minutu hauetan, hola jolastea behar du Tolosak, Lehenengo zatin hasi doan bezala, hola xin, bere jokoa, bi pivotek sartuz, eta erdin desorekak sortu. Bada berriz ere kantxara honen bestean, Alex Nogesen apustuak honetan darrai, lehen ere aurkitxoa mugitzean oinarritu den apustu izan da. Eta honen bestean orain haserako lanetarako ere, horrek ustera naiz, izan Arratibel, izan Joritz, Garmendia, izan baitere hasi Zubiria, hor dago Estanis Arzuaga. Lehen zatian Asier Larrañaga, sorpresa nagusienetako bat, politenetako bat izan dena, eta ezkerre galean baitere, protagonista lehen zatian Iker Ortugolak. Iruna dituztela Asi Larrañagak, Aitor Diaz Esteriok eta Joritz Goikoetxeak, bi gol berriz Iker Ortizek eta Lander Casadok beste gol bat. Tolosaren 12 horiek dira, Barsak baloi dekoan jarri denean. Bai, berriz ere Tolosa 6-0 itxi hortan, Dan pitin bat arriskua hartuz, azkenen jartik eta potente ditu, baino era. Ona, garrantzitsua guztiek ja lehen baloi hori horra geratzu izana. Bea Miel. Bilatuz eta ze kemenarekin jarraitu den horra aurrera gainera. Azkenen gerra horrekin zeira bazten dugu, txartelak, esklusioak. Eta Mikelek hortarako badu, kasta hori eta horra ari da, eurrian. Bai, arrasateko idie. Venga, hor, mugituz, baloi berriz ere. Oso ona, bea Mikelentzat! Eta gutxigatik ez, baina oso ondo. Dira Fons, atezainak irakurri du intentzioa eta baloiak erarazi lehen eraso jokaldia honen bestean utxala Tolosarentzat ere. Waha! Berriz ere, eskubikainak aterata Gurea baloia, brasileiroa. Etorri zaion bezala, ikusi du teknika aukera. eta ederra duka, suspentsio hori, jaurtiketa hori, baina parean urtzi, ara. Eta Joritz, gutxigatik kanpora. Baina ondo bilatutako, azkar eta bitan bentsatu gabe. Bai, hau... Eta ze bari zinen hori reklamatzen gainera, ez da? Erditik Joritz, sardedilla. Bai. Bai, azkenen bera partidan hasieran ikusi dugu, bera izan dela bai bigarren pivotekin baliatuz, bai estremon zirkulazioekin baliatuz, erdin desoreka hori lortzea eta bere kualidadek demostratuz erdiko zea horrekin, finta potente horrekin. Da hori bilatu behar du. Barça baloia mugituz eta esaten joan egala bilatu behar dutela, baina ez. Horra atera Gabriel Txereta, Brasil. Barkatzen, gu askotan barkatu dugu bezala. Horregatik, gu barkatutakok. 3 goreko kontrako aldea. Gehienez horixe izan da orain arteko zuloa. Ea berriz ere txikitzeko gai garen. Zer, Mikel? Zalantzan geratu da runetua. Mugituaz. Hor, bai. Ondo, Mekme! Didau! Etorri zait eta nik ebera baki. Ondo Andoni, aber mutu bat hartzen dugu, Eta norgeiagok, Baloia ari ematen diote eta erantzuk zurain. Bioñego bat egin izan du hori. Baloia eskuadarera bidaltzeko. Bat kale eta bera erantzuna eman digun. Eta Aitor Ibarguren, bai, lehen ere fijatu naiz aurreko jokaldian, Urtzi gerriko minez geratu da eta aldagetara Urtzi. Eta Aitor Ibarguren entzat, Andoaindarraren entzat orain ATP-ko erantzunkizuna. Eutxe Aitor.
ezer urtzin mina hoi, eta gu gurea segitu behar dugu, venga! Hor ondo, berriz ere, Mikel Zuloagak barruan bilatu behar du, berdin ari da baita ere mugimendu egiten hasi Larrañaga. Bai, hoi eskatzen nahi genena. Mikel eta Asier barrura sartu, horrekin eman, zabaldu. Bi pivotekin jolastea, Bai. eta guain Andoni da erdiko posizioi bilatzen. Lloris, barruraino! Ondo markatu du jokaldia. Jokaldia oso ondoina, baina oso gaizki bukatuta. Behin da berriz. Wow! Zutoinarekin batera, Aitorren zalen susto ondo konponduta. A ber, 6 metrotako falloik konpontzen baldin badeu, da punteri... neurri hartuko hori, Mister Arratibel hemen da berriz ere, etxeko suspergarri. Aloia mugitzen berriz ere. Ea, Mikel, zer? Andonik ikarri Mikel. Barrura! Gola! Bai, bazirudi ez Zutoinak alderatu duela, baina... Bai, lehen. Baina Mikelen baloia, barrura joan da nola gainera. Lehen gola ez da nahi zan, guain bai, da iguala. Poste berdine join du. Gurea. Urratxak. Bueno, hola. Ondo irakurri du kontraratzoa. Bai. Ondo aprobetxatu indu, Bi eta hortzeko partzial polita, 15 eta 16 jartzeko. Ufa! Gutxikin Bai, hau, pikin bat komeni zaio... Bizia azkar eta ero egotea, ez da partidua. Zergatik esaten dugu bizie, konturatu gea Bartzelona jolasten nahi duen jokalarikin damakila partio guztia. Leheneko partio denboraldiko lehen partio dela. Guain dio gorputzak pisutxu daudela. Zartako Mister Arratibel! Zer atenor Iñigok haze esker eskua, Bai. Eta... Latigo! Aitorrei lehen komentatzen niona, Aitor? Igual Tolosai komeni zaio askartzea. Bizi puntu bat ematea. Eta gezurra irudize, aurrean daukan taldea, talde gaztea da, alde horretik fizikoan oso bizia ere badena izan. Baina, defentsan ikusten dugu orain artean punta hulik balin badu, Barsari. Eta hori aprobetxatu behar dago, ezta? Baina... Ze bestela hau daukate. Xabi Castro. Urtsik ezer egin. Zalegoa. Urdinak. Aurten bai, Gaur kale jiran. Bai. Dena esan dugu, Tolosa erdigunetik bertatik. Usabal kiroldegirako bidea. Kale jiran egin. Demoraldiko lehen partidu hau girotzeko. Beti jenden beharra izatea, baina aurten areketa gehiago. Zaila izango da, zilarrezko maila honetan lehenen urtea eta zaila izango da. Jokalarintzako zaila, lehengo urten ikusita ze emaitzak eukita, aurten ez dialakok izango, eta hor armaiak jokoan hastei eta aikatuz eta animoak behar dira. Kontra soan Barça, buah! Haze hankatela! Aurketa ediketa ez urtziotegik, Iceman is back! Kontraera sortako erantzuna ez zintxo beha, kontraera polita, geldiketa, ariketa politagoa. Eta aurreko erasoan ez dugu gehiagia azpimarratu, baina Dani Mendinu eta pivote lanetarako ordan, meretzi urteko mutil gaztea. Ea Danik zukurik ateratzen duen hor pivote lan horretan, haren bila Leni Joritz, orain berdin baita ere Asier, baina ez batak ez bestek ez dute helburua lortu.
Bai, horrez, zehose, egontzeiken, Zehose egontzeiken falta, Asierri. Ze galdi egin duen Brasildarrak. Gabriel Txere. Harentzat. Laugarrena. Eta ez da. Eta neurketan alderi nagusina orain lortu delako, 4 goleko errentarekin Barsak. 8 minutu pasaira bigarren zati honetan. Badago partidu oraindik ere. Ezer berezirik gabe, baino konstanteak. Bai. Da gure akatsak aprobetxatuz, hoi bai. 110 egon behar dago horko neurketa aurrera ateratzeko. Bai. Guain Andoni jartiketa hoixe. Ez zen oso garbi jartiketa, baino... Txereta ondo beratzi du hor bai, Stanisek. Hoi da defensa. Bikain irakureta. Lehen Stanis gero Asier eta orain kontrarazoan. Barrura! Tori erregaloa, Iker Ortiz. Airlines. Beste galdi bat. Hau behar du Tolosak eta gaina bilatu behar du, baina hau aurkitzeko defentsa lanetan fuerte, gogor, solidariok, ez baldin bagea ezin deu lortu. Eta golak oso banatuta, orain Ikerrek bere 3. egin du, Asier Larrañagak ere beste 3 ditu, 3 badita ere Aitor Diaz Dezeriok eta Joritz Goikoetxeak. Eraso hori ondo itxi dute, defentsa bikaina eginda kontrarazoan, minartuta dago Iker. Bai, ezin du gelditu, lehen esan. Ezin du Asier da minartuta dagoena. Iker ja... Eta aldaketa. Beste defentsa polita. Mikel. Berez ere jokora etorri dena orain Andoni, Zubeldia. Bai? Berez ere bi pivote bila. Bi pivote, ez? Buruak izaten da, ez da? Eta bilatu, eta lortu. Bai horixe. Hori, Dani Mendinuetarekin eta Mikel Zuluagaren presentziarekin bilatu dutena eta Mikelek errematatu du. Da ondo gaina, 18 eta 20, 2 eta 8ko partzial polita. Tolosa oso ondo egiten du jokaldi bada, azkenen 4-2 erason jarri eta olako 2 pivotek baliatuz eta aprobetxatuz Joritzen abiadurakin da bain Andoni lehenengo lerroan, hoixe, aprobetxatu beharra da hoi. Da oso ondo itegu. Orain erasoan ondo asmatu dena Barça da. Bi barrura karri du horrek. Berez ere errekuperatu, eraso taldea. Pivote lan ez bitankeak dauzkago. Dani Bera eta hor joko antolatzen, Joritz eta hori Andoni Bera. Ondo zen baloi pikatu iritsiko baldin bazen iritsi. Despejatu da zeukan panorama dagoeneko. Pitin bat, Mikel Zuluaga. Andoni... Eta... Ez du balio izan horrek. Hortxen zerbait, esklusiba egual da. Bepaila zai dago. Bai, uste. Bai. Eta honen bestean. Ja, uste bigarrena izango da. Bat gehiago izatea orain aprobetxatu behar du, Tolosak. Ez da notizi txarratuko. Johan Amigon bigarren esklusia izan da, eta ataken jokalari garrantzitsua da. Hori baliatzen dugun. Akaso orain bestelako aldaketa baten bila baita ere kantxara. Aukera polita dugu, guain, Lander, Casado. Egala ondo bilauta, Lander. Barruraino egaletik. Lander Casadok zer atera digun hor. Lander Dandi! Dandi! 19-21. Hau Arrasate, Arrasatetik jarraitzaileak ere hor balin bazaudete. Zeo mutila maite dugu. Berrize partidun gaude, Aitor, berrize partidun. Bi goleko errentari. Beida berrize! Zondo lapurtakoa, ez galdu da. Eta hor 2 minutuen marko zien. Lastima ba, behotu naiz, baina esker. Bai, irriste egin dazkenean. Nola la ordea babesten jakin dute eta honen bestean
Lander eta Ikerren arteko jokaldi horretan, baloia berritzere geuretzat, hor da Lander. Ioritzik eskatu du jokaldia, bai. Hor berriz ere, baloia mugitu, Andoni, Ioritz. Lander, ekarri Ikerrentzat. Landerrek zer, mendi hor daukate, egalea narratibelentzat, Haze gola! Espektakulua Usabalen! Bai, hemen Tolosan ez dare olatuke, baina Tolosan olatu eharra hartu du. 20-21 gol bakarrera jarri da Tolosa. Partidua dago. Denbora badagoen enetik gainera, 13. minuto baino ez baita bete oraindik bigarren zati honetan. Bosten aurka jokatzea oso ondo aprobetxatzen ari da Tolosa, individualidadeak hauek dauzkate, eta ez daukate elkarrenekin zertan gehiagin jokatu beharrik alakoak ateratzeko Xabi Castro. Bai, baina horrekin nahi di, joku kombinatiboa. Agortzuko zaie. Bai, joku kombinatiboa, bertan bera utziu azkeneko minututan, baina azkenen beda ze besoa daukiaten. Teknikoki oso onak die. Berriz ere, egaleko superioritate hori aprobetxatu nahian. Gero azkenean falta, bai. Hala egin du Lander Casadok, tamalez, erasoan. 22. Bueno, baloi garrantzitsua zen, da, Bartzelona berreskuratzea, beida, hor falta. Zilarrezko, orezko mailako oso estrenaldi duin egiten ari da, eta porrotxa jarri nahi du horrendik ere Tolosak lehen puntuak erdietxita. Eta aukeran dago, partiduan dagoelako. Lehen gurten Bartzelona esango deu, bosgarrena gelditu zen. Play-offe jolasteko aukera okizu, baina nola filiala badan da ezin du, baina bigarren zilarrezko mailan talde oso garrantzitsua da. Xabi Castro jaurtiketa eta orain oso ondo Aitorek irakurri dio nahi. Jaurtiketa izan da gero kontrarazoan, prezipitazioa gehitxo. Arratibelek ezin izan du. Hor Aitor Ibargurenek bidaiteko baloi hori lotu. Lastima. Bai. Gauza hauek, Baina berrekin, etxi mutilek. Bai, lehenengo partida da, denboraldiko lehenengo partida da, eta Alex gauza hauek lijatu o limatu behar ditu denboraldian zehar, berreskuratzen du baloia, tarteka defentsa politak ukitzeiteu eta hoi aprobetxatu beharra dau. Aleix Gomez. Berriz ere, batetik, berriz ere. Laugarren aretzat. Da bukauta hau, ordu laurden bat, bukatzeko. 23. Aitor Diaz eta Serio. Eta berriro, beste behin, Asier Larrañaga kantxara. Hor da Asier, Joritzekin. Joritz! Falta ondo behartuta. Eta bilatuta ere, bai. Berriz ere, bi pivoten autuarekin, Alex Nobes. Oain bai. Galera, bai, nabarmen gainera. Hor Aleix Gomezek, zigortu garra zegoen hori. Baina ez, Ze ondo! Hola! Ez du barkatu. Dani! Mendinueta. Behon deigela, Dani. Partiduko aurrena. Ondo, Hau ere bere artxiboan gordetzeko, Danik. Zilarrezko horrezko mailako nire lehenengo gola. Naka. Erasoa, erasoa Tolosak zentratu ditu, konstantzi bat eukidula eraso estatikoan, Guain lortu behar duna, konstantzia hau defentsara mate. Spiros Txerumein Greziarra da, Arentza suspensioan gol, bikain hori jaurtik eta ederra eginda. Eta horlakoak ere gozatzeko gaude egia da. 21 eta 24, 3 goleko errenta kontran daukaguna. Ez gehaztu behar, roain ikusten nahi gehan jokalarik Bartzelonan. Hemendik gutxira... Non ikusiko ditugun ez da? Bai, non egon goieta. Ufa, blokeoan ikere gerri hor. Beida Aitor, zeon Aitor. Oso argi. Hori da partiduan egotea, Bai, oso argi Aitor, Ze ondo. Utxartea. Eta orain utxartea Lorenzo Rueda. Barcelona Lasa B taldeko entrenatzaileak ez, Alex Nogesek eskautakoa. Beste unek kritikoetako baten gaudelako eta orain akaso berriz ere aldaketa eskatzekotan eskatu barrelako. 21 eta 24. Zein izango da? Klik egiteko momentua da, ikusi, bigarren zatiko Ekuadorrean gaude eta guain eskatu du klik egiteko. Nik uste hemendik aurrera, hanka azeleroan jarriko dula Tolosak eta Tolosa azkar bat ikusiko dula. Haupa ikusle, zer mouzari zara pasatzen? Ondo ez da, streaming hau jarraitzen eta zilarrezko horrezko mailaren magia
gaur bizitzen. Hala izango gara, hala bilduko gara. Tolosan, etxeko taldeak partidua duen aldiro, zuzeneko streaming honen luzimendu eta eginalarekin. Ezpairik gabe, aurtengo aurrekontu bera osatzen lagundu duten babesle guztiei eskerrona adierazteko beste modu bat gehiago. Denon artean, posible egin duzuelako zilarrezko orezko maila. Luju bada, bai, telebistan aldetik ikustea eta potentziatzea gure kirola. Pikin bat alde baten daun kirol bat potentziatzea. Eskubaloia, estatu mailako bigarren maila, Tolosa bertan gaur bere estreno historiko eginez. Barsaren aurka gainera ez, Nornairen aurka. 17. minutura ia iritsi garenean. Tolosa erasoan 3 goleko errentari murrizteko gogo, Zioriz. Baloia pikatu behetik Danirentzat, baloia galduta, kontrara sonator Barça. Dani entzeuken aukera baloia hartzeko. Pausak ondo markatu eta hor Aitorrek zeregin gutxi zeukan. Gola lortu duen, ospatu ere ala Jordi Deumalek. Orain Aitor Diaz Ezerio, baloia ia galtzeko zorian izan dira hor, Joritz. Hor, berriz ere pausoa, eta ez pasiua, baina ordena berriz ere hartuta, bagatoz! Berriz tempoak hartuz, eta... Aitorrek Joritzi, horrek karri berriz ere. Joritz, Aitor... Nabarmenak izan behar die pitatzeko, Tiketa behartua, bai, oso. Ez daki eskutua pisatzen nahi dan, azkeneko jokalditan. Librezar esateko eta esan duzu. Badago, alako ikututxo hori. Ez da aitzaki ala ere gaur, oraingoz kantxan ikusten ari garenaren enean. Joritz! Tiketa behartu zena, falta ondo behartu du behintzat. Berriz bilatu beharko zuen Joritzek, Beize bea bilatu behar du. Azkenen 2 minutuko... Iker, baruraino altator, ondo ikusi eta ez do markatu. Zuluaga jaunak, 3. neurketan, Mikel! Gole gehiago eta entxufatuta. Pibotelan horretan, orain Aitotxorekin eta Stanisekin Tolosako murru osatzen. Ba ikusi, haze lau hor erdian. Beda, Grekon Dani, altura, Stanis, Aitortxo eta Mikel. Eta utxeko apustua hori bai, defentsan. Ze ondo utxi duten. Dita, triangulazio hori. Bai, oso ondo, Eta gero libre, Vitor Trems gol egiteko gai izan da. 22 eta 26 lau goleko kontrako errenta hori. Zama gertatzen ari da, Arrimatu gara ba, ja! Olatu agaldu deu. 19 horretan, ilusia piztu ere bai. Hemen, Alexek beste puntxu bat eskatzen jo, guain behi da eneko zigandatea da, 10 metroko, 9 metroko jaurtiketa bilatuz, 11 minutu badaude, denbora badago. Esate baterako, horrelako enbidez. Eneko ziganda kantxaratu berriaren golpuzka. Himan! 23 eta 26. Barça, Xabi berriz ere erasoa. Zer atera du, 6 metro, hemen bai. Bai, behartu duelako, Nabarmenak izan di, Bai, gaur ez dago, zale gero ondo ulertu duten bezala protesta egiteko arrazoirik. Beraz, 6 metrora Barça 23 eta 26ko handitu nahi du, eta horretarako Pera Baker. Eta Aitor Ibarguren aurrez aurre, eutxe Aitor! Uofa! Efektuz, goxo, engainatu Aitor eta tas nola sartu den Perak. Teknikoki maila daukiate, bai. Bikaina. Bartzelonako taldea, teknikoki. Eta bat direla gainera hemen mutilak aurten aurre denboraren bertan ere, Barça alguztidunarekin, alegia lehen taldearekin entrenatu dutenak. Bai, iadanak gaina. Claro. Azkenen olimpiada eta jundien jokalarik tokia hartuz. Eta hori beste puntu bat ematizu, Hor, mai hortan jolastea, lako maiak jokalarik eta ikustea eta bere ondon entrenatzea, beste puntu bat ematizu, Hoi dauke Bartzelona eta hortaz aprobetxatzei, normala danez. 23 eta 27, zer diozu ikusle? Buelta eman gol diegoni. Ez da basko geratzen egia da, baina ez da esperantza galdu behar. Ez.
Goratze zea, maiatzan, Sankirzen kontra. Ze aldea, ze putxu bat, gaur hoi bilatu behar dugu. Eta armaiak bultzatu beharko hortako. Hoi eskatu behar zaiet aldeari. 9 minutu luze, geratzen zezkigo. Eta erasoa, baizu. Alde orain. Leba. Arrega. Bai, eneko ziganda jaurtik eta bilatuko, berri zeneko. Horda eneko. Barrura! Himan! Aurretik ikusi zamaldu bezala Joseba Garmendia txamako! Geure gaurko komentarista egile hause. Ikere harri Joseba. Egaletik. Eta barkatu ez duena, Jordi Deuma alda. Aretzat gol hori. Bai, eraso lanetan ez gaude gaizki. Jaurtiketako posiziok eta ondo bilatzei jau. Nahi deun jokoa eiten nahi geha, baino defentsa faiatzen nahi zaigu, karo. Aurren beidaz eta aldea daukun, Aitor, tira de serio, ondo, pilauteko bale. Penalti, Hiru, lau, dena gainean jarrita. Hala, eskatzen du gainera. Eta, bueno, eskatzea Mikelek horren normala du. Hemen Tolosa optika una dauzkeu, bidaltzeko modu, gainera. Bai, bidaltzeko modu dauzkeu. Eta Mikel Zuloak kexu zen, epailei, Ze ondo. Aitorri! Polita zen ba efektuarekin ondo. Aukera hoxe zan. Zutoinak atzera bota du. Aitortxo! Eta jendan eskertu dion txaloekin. Baiokaldi hori geratu duen bezala geratu izana. Aitortxoatea da pikin bat, indartzea defentsa hori, defentsan eukitzen nahi gehan galera horik ez. Ez dauzkeo laguntzak, behaiek oso botatzen du posizio guztitatik. Ez du behar 10 metrotatik botatzea, 8 metrota gerturatzen nahi die eta hoi moztu beharra da. Eba. Barça. Hau ere funtzionatu egin die, berriz ere zeuk leno aldarrikatzen zenien joko kombinatibo hori. Berrezkoa dute, kontrarazo honetan, bai. Bagatoz eta balazta eskufrenua eta... Bai. Ea, mutilek buruarekin, hortxe. Osa talden raroa. Ioritz. Oldartzekotan, atzetik atorreneko. Oso ondo, pauso, bera bakarri. oso Nola markatu duen eta... Aizu, teknika ikaragarria erakutsita ere, arentzat laugarren gola, Asier. Oso ondo bilatuta, bere altueraz baliatuz, beso altxatuz. Hormaiztik gara nintzat ere estreño politia gaur oso. Bai. Erakusten nahi dugu kainontzitoa zergatik den, Oierriko kainontzitoa. 25 eta 28 ari da galtzen Tolosa Barça beren aurka. Lehenengo jardunaldia. Zilarrezko orezko mailan. Eta haupa aldi beran baitere gaur Tolosan bat eta beste kalera irten eta 28 kanalaren bidez kuadrilla minuta zabetenok. Eta eraso, beda. Hau ikusten. Ufa. Eraso latza izan barko zen Aitorrei olako... Bai, kakateko erraman diote. Eta Aitor lurrean, kantxan. Aitor, perdona. Pero no olvida. Baute. Mehatxua izan da hori. Erne beraz. Tolosa 25. Barça beko 28. Kezkatzeko ere ematen du, Bai, gogoratzen geha, guain gogoratzen zea lehenengo zatian ze ukiduen bitarten. Ados. Guain. Odolkiak horreinetan. Bai. Hemen buelta. Kataluniatik etorritako jokalarie, buelta eman dio. Baino... Aitorri esaututa. Uriol izan da? Ez? Han bertan dago. Bai. Aitorri esaututa souvenir txiki bat eramango du Katalunia aldea. Victor Tremps, orain ikuste egon, lasai. Bai. Ikustazue. Bai. Victor Tremps esku txik ez da jungo, Ez da jungo Katalunia aldea. Esaututa gure defentsa. Iñaki Arratibel taldeko osagilearekin batera. Aitortxo errekuperatze bidean. Izu. Ordena begiratzen, Keinu itxusia egin du guain Victor, Sartzen nahi da gerra baten. Temsek. Bai. Armaiei... Arrotuta. Bai, keinuk eta... Hoi dauke. Gatozen jokora. Bartzan eskutua ematea... Bueno,
hauei mina gehien ematen dion tokitan eman bartzaie? Markagailuan? 25 eta 28, bira arrimatzeko, gerturatzeko aukeran Tolosa. Haze borroka hor. Eta Ioritzek nola eskatzen dien epailei. Beita berriz falta egiten nahi diote. Neurriak eskatzen dizkie epailei Ioritz. Goikoetxea, Magic. Komeni zaio Tolosai berotzea partido bain, komeni zaio. Hor, bada aurrera. Bela. Az esku atera dio. Kontuz, que hemen egon leike, tarjeta urdine. Temps izan da, hor esku itxusi hori atera duena. Ioritz Garmendiari. Ioritz Goikoetxeari, Jesus Garmendiani. 2 minutu bakarrik. 2 minutu. Espulsio eskatzeko moduko bat, Bai, hau txartela erakusteko modukoa zan. Eta Ioritz ez, ja lortuta hoi. Eta honetan geratuko da oraingoz 2 minutuko espulsioa. Baina Ioritzentzako de bai. Victor Trems eta Ioritz Goikoetxearentzat. Partidua berotu deu, komeni zitzaigun partidua berotzea, baina buru puntu batekin, Ioritzek guain pitipa galdu du. Hor, Aitortxo ere, badirudi errekuperatzeko moduan dela Aitortxo. Eta Anabas honen ostean, 6 minutu falta dira neurketa amaitzeko, 25 eta 28 dago markagailua, ikusten duzue, Tolosa erasoan. Epaien azkeneko erabakiak, azkenen pisua eukidu eskutua, bera. Eta Ioritz gabe, hor asmatu behar da. Bikainor! Ai! Beida, ze gertatu da berotzeakin, lehen etzan apitatzen. Horen bai. Taska. Bueno, bada zerbait gehiago, positiboan noski. Eta Mikelek orain ondo behartutako penalti hori, ea aprobetxatzen duen Ikerrek. Ez deu faiatu behar bain, Iker Ortiz. Gure Turkish men, anotarra zer, barrura! Ikerren penaltia gauzatuta, 26 eta 28 txaropena bai badago. Norgehiagoka ikusten nahi da entrenadorea, Barcelonako entrenadorea norgehiagoka guten nahi zaiola bide hortatik berotzea bidetik eta gelditu nahi du. Ikusle, zerren zaizaude, hau da zilarrezko horrezko mailaren espektakulua Tolosan etorri urrena. Gorde data, gorde fetxak. Arrotu behar gea, 5 minutu, venga, dana eman da. 5 minutu baino ez, 2 goleko errenta, gauza orain dagoen bezain bero egonda, utxala izaliteke. Zer bizitzen nahi dan hemen ezin da kontatu, Aitor? Zergatik etxeat etortzen honea hurrengon eta zue kontatu? Bi entrenatzaileen jira bueltan dauzkago, kantxan, jokalariak, neurketan zuzenen jasoko dituzen azken aginduak jasotzen. Izan Alex Noguez Tolosarrentzat, izan Lorenzo Rueda Barça beko mutilentzat, biek ala biek, oso biziari dira aginduak emanaz. Eta hemen Tolosako zalegoa. Gaur beste behin Usabal ia bete duena. 800 lagunetik ez gabiltza urrutik gaur Usabalen. Baloi garrantzitsua, defentsa, partioko defentsa izan behar du hau, Guain hau, baloia berreskuratzea eta gola sartzea azkar. Bueno, kontuz, Barcelona bernola jolaste ditu nolako minutuk, daukiaten gaztetasunakin, da haber ze demostratzen duen. Eta goratu, bosten aurka, Ioritz Goikoetxearen eta Uriolez Victor Tremsen kanporaketen ostean. Barça, baloia jokoan jarrita. Baloia Xabirentzat. Joan Amigo, Xabi. Horren mugitzen ari dira orain, ezker, Pera Baker. Hor, baloia. Ia galtzeko zorian, ia ez. Xabik, baloia, pasibo ere ez aurroti. Oso, ondo defensa, ondo asierre. Tokia galduz, baina, bueno, falta inarte ezin zaio utzi eta hala izan da. Barruan gala bilatu dute ondo itxitakoa. Pasibo. Jautik eta hori, ze ondo itxi duten. Estaniz enorme. Mariskala, zen olako blokeoa indion. Bai. Bera eta Asierren artekoa, laguntza ona eman dio Asierrek ere, dena esan behar bada. Zen blokeoa. Gaur tentsioan ikusi duzu, Aitor! Ibarguren
gure ate zaindaria. Bere sinadura, bere keinua utzi behar du partida honetan Aitorrek, ikusiko du. Baraina momentua, 4 minutu terdi falta. Stanis, falta gogorra izan da. Stanisentzako 2 minutu. Stanis Arzuaga kalera, laukin geratuko da Tolosa. Erresa, pitin bat erresa izatea hau alde honetan bitatzea eta alde honetan. Ondo, gero Kirolegez lagundu, eskua luzatu Jon Amigori. Eman dio, Bai. Zanta, Bai. Desan da bezala, hor Jon Amigo, errekuperatu da, eta Stanis ikusten duzte ondoan, aurkitxora nola joan den. Buah! Partido... Laurekin, bosti nola aurre egin. Eta jarri zaiot Bartzelonai. Eta kero, orain aintzat hartu behar dugu, laizten errekuperatuko dituztela beren espuseuteko lehen jokalariak bi taldeek. Beda, aldapa bera baino. Wow! Zer daukeu inguru hontan, Aito. Esan behar nun, aldapa gora ausko dauzkeula eta gu ohituta gaudela baino, olako... Orain zure, orain nire. Bi akats elkarren segidan, lehena Katalanek, bigarrena Tolosarrek lastima. Olako pari, 26 eta 29. Olako parik ezin di, azken minutu hautan, Joritz, errekuperatu dugunen bestean joko antolatzailea, magia! Joritz. Baloia orain ezker. Ondari dira. Ratibe! Etzeon, hemendik gertu gaude, eta etzeon. Berak ere harridura aurpegia jarri du, orain lastima. Burumak urru ikusten duzu, Bizpairu optika sautzen Inigo. Tolosa honak, Inigo Arratibelen jokaldi ikustazue. Eta, etzeon, nabarmen zapaltzen. Baina, asko kostatzen da Bartzelonai mina itea eta puntuke lapurtza Bartzelonai eta horrez gain olako erabakiak gehitzen baldin bai aldapa gora ez urrengoa. 3 minutu falta dira neurketa amaitzeko. Orantxe 27 iritsi gara. Barça, jokaldi erabakigarria izango dena. Wow! Penalti aldaratzea behientzako izan dira, Inigoren falta. Eta honen bestean, penalti lerrora. 26 eta 29koarekin. Erabat isteko partidu ja, Bai. Hau ja gauzatuta Pere Baker, Aitor Ibarguren eskatzen zenenaren momentua badaea, Aitor, Pere Baker. Barçarentzat, 4 goleko errenta, 26 eta 30koarekin. 2 minutu eta 30 segundo falta direnean neurketa amaitzeko. Ondo kudeatu du azkeneko minutu Bartzelona, bere errenta oso ondo eraman du. Pikin bat arbitroen erabakiak baliatuz, baino... Errekuperatu dugu, berreskuratu dugu, 6garrena. Ez izan. Eta etorri da honen bestean jokatzeko eneko. Zigandaren jaurtik eta behar dugorain. Joritz, baruraino, falta behartu. Bai. Ondo gainera onartutakoa Jordi Dumalek. Penalti lerrora. Transizioa, penalti, bota. Azkenen denbora korritzen dut, aurra dijo. Joritz, Magic! Barrura! Gola! 27 eta 30. Minutu eta 30 segundo falta denean neurketa amaitzeko. Barsakoak noski, orain luze eta lasa jokatzera. Norgeiako ez dio aurpegia galdu, Xabi... Beti lutxan, beti ez dana eman da. Xabi, garean bakarrik... Aitor Ibarguren! Azesku atera duen. Venga, pitatu arte. Inigo Arratibel, bagatoz, Stanis, baruraino, jaute ingo du! Ondo bilatutako. Oso ondo bilatuta, Stanis. Inork ez zitzaien ateatzen da... Azken minutua, Tolosako 27, Bartzeko 30. Agortze segunduak jada. Bai, miraria itxuten. Eta Basaren entrenatzaileak Lorenzo Ruedak egia esan orain beharra handiek ez zeukan, utxarte eskatzeko, baina eskatu du. Ez baino, azkenen
maikatu indu, behar bai. Eta ondo lotu nahi du garaipena, bere gintzat demoraldiko lehen garaipena izan bide dena, eta honen bestean 54 segundo faltan geratu den neurketa hause, 27 eta 30rekoarekin erabakita dagoela ere esan genezake, ez da? Ba, egian igual bai, Katalan kolorea daukiat 2 puntu hauek, lehenengo 2 puntu hauek, baina alde positiboa behiratu hartzaio, Barcelona zenolako taldea jakinda, zenolako kluba, zenolako jokalarik ikusita, eta zenolako izerdik eta borroka egin behar izan du Tolosan Usabalen, etorkizunako esperantza handia emateu, maila daukeu. Behaiek sinistu behar due, maila ontako jokalari diela, eta maila eman due, eta hemetik aurrera gehiago. Eta maila honetan, helburuak jartzeko denbora, garaia tenorea etorriko da. Ez orain, baizik eta partidu batzuk aurrera pasala eta gaur ikusten ari garenarekin behintzat, denon ikusten hemen irrifart polit batein aterako garela. Bai, hala da. Baloia jokoan. Azkenen danoi gustatzen zaigu irabaztea, baina, bueno, alde positiboak atea bartzaizkio galdutako partidei eta hortik dabil. 40 segundo, Barça, baloi jabetza horrekin. Aberaxa baztan ere zaindu genezake. Hortxe Aleix Gomezek bere neurketako 5. gola kontra esan azkar, Inigo Arratibel, gerarazi egin dute, gero Danik, zer egingo du Danik, ondo ikusi! Eta lastima ez du asmatu hor azken bukatze horretan. Baloia Tolosantzako. Bai, Asier Larrañagak, 20 segundo falta dira. Hau izango da azken eraso jokaldia. 27 eta 30. 28 bila, 10 segundo falta Tolosa. 5 segundo falta dira, Dani, Eneko, Asier, barrura Dani rintzat ez dut asmatuko eta amaitu da neurketa. Gaur irailaren 10. den honetan, Tolosak zilerrez gorezko mailan debuta egin du Barça beren aurka. Galduz, baina oso duin. Jokatuz, 27 eta 30, Joseba Garmendia. Hemen taldea da, arro egoteko mogukoa da. Bai, egia da, azkenen lau errentako tartea atea dula Barcelona, eta esango gendun beti Barcelona aurretik juntara partidun, baina Tolosa aurpila ez dio galdu partidu hori. Ondo jolastu, bere kartakin, Barcelona momentu batzutan bere indarra demostratu zergatik da Barcelona, eta zergatik Espainiko jokalari hobenetariko selekzio badan, eta gu Tolosa gea, herriko taldea, baina demostratu dela. Bigarren jardunaldian, Kordobarainoko bidaia. Hori izango du beste tonika bat aurtengo demoraldiak. Zumosol, Arce, Palma del Rio, talde Kordobarraren aurka jokatuko du Tolosak. Datorren larun batean gauz 8 izango da, arratsaldeko 6etan jokatuko den partidua. Besterik ez, geure aldetik, Joseba Garmendia txamako, eskerrik asko. Urrena berriz ere hemen Usabalen biltzen garen arte. Bai, behinta berriz plazer bat izan dela. Eta 28 kanalaren bidez naiz Tolosa eskubaloia.eus webalen bidez ere hau jarraitu zen guztioi, eskerrik asko. Urren arte, segi eskubaloiaz gozatzen. Aio, pelaio!